Agirrerekin dugu gaurkoan solasaldia, idazlea, eta EHUko ikusentzunezko komunikazioko irakaslea ere zara. Literaturaz eta komunikazioaz jardungo dugu datozen minutuetan. Duela 2 urte argitaratu zenuen, Amek ez dute eleberria eta ibilbide polita egiten ari da, ez? Edo nola bizitzen ari zara zu berarekin batera ibilbide hori? Bai, bueno, urte eta erdi da. 2018an, baina Maier aldera, Durangorako atera zen, eta ordutik egia esan da, gertatu zaidan guztia liburuarekin lotuta oso polita izan da, harrerarekin oso pozik nago, eta, bueno, itzuli ere egin da, edo egingo da, beste hizkuntza batzutara, eta bestelako sorpresak ere etorri dira bidean, ezta? Esperotzen jendeak irakurri du, eta izan duelako zabalkunde espero denuena. Bai, ez, irakurlearen erantzuna, bueno, agian beste batzuetan baino handiagoa izaten ari da, edo hori ikusten dugu ere kanpotik? Bai, bueno, agian izan daiteke nik neuk egiten dudan autobomboagatik sare sozialetan, baina bai, egia da, bai, agian gaiagatik, ez, gaia amatasuna izan da, iritsi da toki batzutara, agian beste literatur mota bat iritsiko ezena, ez? Esan nahi dut, gaiagatik preseski interesa daukan jende horrengana eta publiko horrengana. Amatasuna da gaia, horren inguruan egingo dugu berba, baina tituloak ere indartsua da, ez? Ematen dizkigu pista batzuk, ez? Amak ez dute, eta hor aditz bat jarri behar da, eta aditz asko jarri ditzakegu horratzean, ez? Bai, hori da ideia, hori zabal ikustea, eta hor norberak pentsatzea zer etorri daitekeen, ez? Hitz segida horretan, amek ez dute zer, ez? Hasiera batean, liburu hau proiektua zenean, amek ez dute idazten zen tituloa, nik pentsatuta neukan tituloa, eta azken momentuko erabakia izan zen idazten hori kentzea. Idaztearekin arazoak dituen ama baten historia bada, alegia idazteak nolabait bere amatasun jardun horretan trabak jartzen dizkion kontu bada, edo alderantziz, amatasunak trabak jartzen dizkio bere idazketa jardunean, baina badaude bestelako trabak ere bai, edo amek egiten ez dituzten, edo suposatzen dena ez dutena egiten, badaude bestelakoak, ezta? Adibidez, amek ez dituzte beraien umeak hiltzen, ez? Hori denok nahiko argi daukagu, eta hala ere, liburu honetan, lehenengo kapituluan bertan, ez da spoiler, ama batek bere umeak hiltzen ditu, ez? Beraz, hor badaude gauza asko, amek suposatzen da ez dutenak egiten, ez dituztenak egiten, baina liburu honetan egin egiten dute. Agian, lehenengo kapitulo hori, aipatu duzun hori, muturreko gertakari horrek ere engantzatu egiten du irakurlea, ez? Astindu bat da, ez? Batean, hola, hasi... Bai, engantzatu dezake publiko mota bat, baina badago beste publiko mota bat atzera botatzen duena, eta horren esperientzia ere izan dut, ez? Komentatu duzute. Bai, Durangotik hasita, hanengoela, liburu atera berria, jendeak hartzen zuena, portadako ilustrazioa, kuadroa da berez, kuadroak atzera eragiten ziren, eta gero irakurtzen zuten atzeko partea, eta usten zuten libura holako, atzeraka eragindako zera horrekin. Eta bai, eta esan didate, entzun dut liburu honetaz, baina ez da orain nire momentua honi buruz irakurtzeko, edo gaiagatik orain momentu honetan ezin dut, eta izan ditut olakoak ere bai. Eta noiz iritsi zen Kateiz Agirrerengana momentua amatasunaren inguruan idazteko? Suposatzen dut lehenik ere, aipu asko ere agertzen direlako, sorkuntza eta idazle eta amatasunaren inguruan liburuan, baina noiz jartzen zara eta... Bueno, bai, prozesu luze bada eta atzetik dator, ezta? Ze amatasunaren ideia, nire bizitzan, ideia horrek pisu handia izan du. Inkluso ama izan baino lehen, ezta? Uste dute jende askorentzat badela, ez? Pentsatzea, bakarrik pentsatzea izan nahi dut ama, ez dut izan nahi, noiz, ez? Hori bada kezka bat jende askorentzat, niretzatet ere bai. Urte batzutan gainera emakumeentzako agian ere... Hori da, bai, estuago daukagu zera hori, denbora tarte hori, ezta? Eta emakumeentzat bada, emakume askorentzat bada gai importante bat, eta neure barnean ere borborka zegoena, ez? Gero behin ama bihurtuta eta gauza berriak deskubritzen dituzu, mundu berri bat deskubritzen duzu, esperientzia berriak eta zeure buruari buruz etzenekizkien gauzak deskubritzen dira,
Eta horrek ematen dizu ja literaturarako, edo niri behintzat literaturarako olako bulkada bat, ez? Hau nahi duzu beti, nahi duzu kanalizatu, ez? Literaturaren bitartez gertatzen denari nolabaiteko ordena jartzea da azken finean, ez? Eta, baina horretarako ere denbora behar da, eta patxada behar da, eta amatasunaren lehenengo urteak agian ez dira hoberenak hori egiteko, ez? Beraz, bueno, hor egon nintzen, bolada batean irakurtzen, pentsatzen, ez hainbeste idazten propio, baina bai, berriro ere, hori nolabain eure barnean azten, ez? Eta ja iristen da momentu bat, zeinetan erabakitzen dudan fikzioari heldu behar dio dela. Nire esperientzia hori guztia bildu, hartu, irakurri dudanarekin nahaztu, eta fikzioaren bitartez egan egitera bidali dena, ez? Bai, fikzioa bada ere, bada gogoetarako tarte uzten duen liburua, ez? Amatasuna eta sorkuntza edo idazteko prozesu hori bat egin dezaketen, edo alboratu egin behar den amatasuna, ez? Semea alabak urrundu hori egin alizateko, horren inguruko hausnarketa ere badago liburuan. Bai, novela nahiko hibridoa da, gai desberdinak ditu eta forma desberdinak ere bai, ez? Gertakariak badaude, gauzak pasatzen dira. Badago ari bat fikzionala dena eta krimen horrekin hasten dena, ez? Infantizidio bat. Ama batek bere seme-alaba bikiak, haur txikiak hiltzen ditu eta hori nola iristen den, berri hori nola iristen den, ama den edo ama izatekotan den idazle batengana, ez? Eta nolabaiteko ikerketa bat dago. Hori idatzita dago pixka thrillerraren kodeekin, thrillerraren motiboekin eta tonuarekin inkluso askotan, bai? Hor epaiketa batek pisu handia dauka, eta epaiketetan ohitua gauden gauzak daude, ez? Fiskalaren aldarrikapena eta ez dakit zer. Baina gero ere badago parte ensaistiko bat, askotan narrazioa eten egiten da, eta ensaiora pasatzen gara, ez? Eta ensaioaren bitartez pasatzen dira beste kontu batzuk, adibidez, historian zehar egon diren ama idazleen patuak, ezta? Eta desgraziak askotan ere bai, eta holako harreman gatazkatsua idazketa eta amatasunaren inguruan. Infantizidaren historioa ere badago hor, kapitulo oso bat, zeinetan fikzioa gelditu egiten den, eta errekonto historiko bat egiten dugun, edo dudan, infantizidaren inguruan, ikusteko ze ohikoa izan den historian zehar praktika hori, ez? Gaur egun egiten zaiguna imagina ezina, kasik, baina historiko hitz egin da oso ohikoa izan dena. Orduan, bueno, dena nahaztuta eta ekilibrio bat bilatuta, aurrera egin dut. Aurrekoa road movie bat izan zen, orain thriller bat, zinemak badu pisua ere zure sorkuntzan? Bueno, guztion buruetan, uste dut, guztion buruak oso ondo elikatuak daude irudiekin, ez? Eta zinemak eta ikusentzunezkoek orokorrean eman diguten bazka horrekin eta literaturan ezinbestekoa da hori ikustean, ez? Denok dugulako kolekzio, irudi kolekzio bat, konpartitua, eta nik erreferentzia bat botatzen badut, zuk harrapatuko duzu berehala, nik ikusi ditudan pelikulak ikusi dituzulako, ez? Beraz, literatura ere horretaz aprobetxatzen da, zergatik ez? Hala ere, aipatu duzu ez, irudia ikusentzunezko komunikazioko fakultatean klaseak ematen dituzu, eta ematen du gaur egun ere irudia gaiendu egiten zaigula hitzaren gainetik dagoela, ez? Hola ikusten duzu zuek ere? Bai, hori uste dudala fenomeno nahiko ikusgarria eta evidentea gure gizartean, ez? Irudiaren gizartea gara, eta, behitu, datu bat ematearen nola, irakasle betaurrekoa jarrita, interneteko trafiko guztia hartzen badugu, 60% ikusentzunezkoen streamingari dagokio, ez? Beraz, ikusentzunezko forma da hegemonikoa gure komunikazio eta entretenimenduan gaur egun. Eta literatura dago hor txoko batean, ez? Ez dakit beti egon den txoko batean, agian beti egon da, eta, kontziente izan behar gara horretaz, eta kontziente izan behar gara ere, fikzioak badituela bestelako kanalak, batzuk agian ohikoagoak, eta hala da. Horregaitik idazleak lagundu behar du liburua, behin argitaratuta dagoenean, berarekin batera joan behar da, ez? Ara eta ona irakurle txokoetara, hori ez, lagundu. Bai, nik sentitzen du da zera hori, ez? Behar hori, argitaletxeari laguntzeko, eta baita literaturari ere orokorrean, ez? Irakurzaletasun hori pizten edo laguntzen pixka bat, nik uste dut badugula. Ez dugu zertan egin behar, ez da obligatorioa, baina,
Bai, nik bai ikusten dudala beharrezkoa. Bueno, hau, historian emakume askoi gertatu zaiela aipatu duzu, eta hori ere jaso nahi izan duzu. Nola jaso duzu beste hizkuntzetara eramateak, gazteleraz ja atera da, eta hortik ere etorri dira iritziak, ez? Eta nola jaso duzun? Ze bide egiten ari da erderaz ere, gazteleraz? Bueno, gazteleraz atera denetik, dena oso, lehen esan dudan bezala, oso erantzun polita, eta toki aurreikusten zaiak zirenak iritsi da, ezta? 3. edizioa atera da gaztelerazko zera itzulpenak, eta faja idatzi didana, edo olako kritikatxo bat idatzi didana, Emma Suárez aktorea izan da, ezta? Ordan olako gauza arraroak. Bi argitaletzaren eskudu geratzen da? Bai, baina olako batean polita da, ezta? Ez dakit zer dion, ez dugu ikusi eta? Pues dena oso ona, claro. Fajetan beti dena ona ateratzen da, baina ea topatzen duzun liburu dena batean. Oraindik ez didate bidali 3. edizioa, osea, nik ere ez dut ikusi. Batzutan irakurri izan dugu literaturak mundu aldatu dezakela. Iritzi daukazu? Bueno, literaturak zerbaitetarako balio du? Nik uste du baietz, ez? Behin Unai Elorriagari entzun nion eta oso erantzun polita iruditu zitzaidan, berak esaten zuen, ni berdina izango nintzateke irakurri ditudan liburuak irakurri gabe? Ez? Ni beste bat naiz irakurri dudanagatik. Eta hori orokortzen badugu, gizartea beste bada irakurtzen diren liburuengatik, ez? Beraz, agian ez da liburu baten kontua izango, ziurrenik, baina olako uin orokortu baten efektua nik uste dut baietz, noski, badagoela, literaturak badu funtzio bat gizartean, ez? Ez dago oso argi zer den, baina badakigu gizartea ere elitzatekela berdina izango literaturari gabe. Hala ere, aipatu dituzulen datuak, interneteko datu horiek, ez? Eta azkenengo ikerketak ere gurean ezaten digute, ez dela horren beste irakurtzen, gehiago ikusten dira, bideo laburrak gainera, harin ikusten diren horiek, gurean ere hor badugu lan asko egiteko. Irakurtzaletasuna beti izan da hor puntu ahul bat, ez? Eta irakurtzea ez da inoiz izan masa handien jardun bat, ez? Baina bada, uste dut, gizarte edukatu eta ondo ezitutako baten sintoma, ez? Eta horren temperatura ematen digu. Beraz, guk uste dut bai errebindikatzen jarraitu behar dugula irakurtzaletasuna, literatura eta irakurtzearen balioa. Egia da, aurrean daukagun arerioa oso potentea dela, baina ez dugu ere arerio kontsideratu behar. Ez litzateke horrela izan beharko, ez? Ulertu behar dugu hori dela bide bat, ikusentzunezkoak bide bat direla, hegemonikoak eta arrazoi askorengatik errazago etortzen zaizkigunak eta errazago kontsumitzen ditugunak, baina beti erresistentzia postura batetik edo jarraitu behar dugu erreindikatzen bideoak ikustearekin batera, laburrak edo luzeak irakurri ere egin daitekela, ez? Bizitza oso luzea dela eta zabala dela eta denbora ematen duela guztirako. Bai, biak egiteko, ez? Eta gainera ere askotan entzun izan dugu, ez? Liburua papel formatuan desagertuko zela eta, 21. mendean oraindik ere, ez? Badu etorkizuna eta, Bai, hori da. Gainera, berdin, ze inporta du pantalla batean edo paper batean, ez? Kontua da irakurtzea eta interneten asko irakurtzen da ere, naiz eta ikusizko formak nagusi izan, oraindik ere asko irakurtzen dugu, ez? Eta hala izaten jarraituko du bere txokotik, bere esparrutik. Aipatu dugu, ez? Komunikazio fakultatean irakaslea zarela, 21. mende honetan komunikazioan ematen du dena hankaz gora dagoela, ez? Baita ere, kazetari ontzat. Batzutan, ez dakizu irakurtzen, datorren albiste hori sinestu behar duzu, ondo behiratu behar da, nondik datorren ere, hori ere irakatzi egin behar duzue. Hombre, trantsizio momentu batean gaude, erabatekoa, ez? Mendik 30 urtera ezin dugu aurre ikusi ere egin zer etorriko den, ez dago modurik jakiteko. Orduan gaude momentu batean, zeinetan unibertsitatetik irakatsi egin behar da tradizioa pixka bat, ez? Nondik gatozen, ze gertatu da azken urteetan, baina baita ere erakutsi zergatik den berezia gure garai hau, ez?
hamarkada hau, azken bi hamarkada hauek, ez? Nola interneten sarrerak den aldatu duen, ez? Eta nola ere, gizartea ere erabat aldatu den, ja ez dauzkagu erreferente argiak, ja ez dugu konfiatzen hainbeste garai batean zeuden tradiziozko ez dakit estamentu batzuk, instituzio batzuk, guztiz fidagarriak zirenak, ez? Gaur egungo gizartean dena jartzen dugu zalantzetan, ez? Eta konspirazioaren teoria dago hor, lur lauismoa existitzen da, horrekin ja dena esan da dago, ez? Gure garaiari buruz. Beraz, hori kontuan hartuta aldaketa teknologikoa, aldaketa soziologikoa, jakitea gaudela momentu batean guztiontzako desorientatzailea dena, ez? Eta inork ez daki benetan zer gertatuko den, beraz... Edo ze bide hartu beharko duten edabideak, ez? Hori probatzen ari dira edabideak, ez? Probatuko dugu, hemendik aurrera egin dezakegun. Eta unibertsitatetik gehiago ere ezin da egin. Unibertsitateari ezin zaizkio mirariak eskatu, ez? Bai, nondik gatozen azaldu, hori beti da importantea, gure garaiaren klabe batzuk eman, eta ulertarazi, hau den aldatzen ari dela. Gidoigintza ere ikasi zenuen, eta aritu egin zara horretan ere, ez? Pixkatxo bat. Pixkatxo bat. Baina gaur egun gurean, telebista publikoan fikzio gutxi dugu, eta horren inguruko kezkare plazaratu izan da leku batean, baino gehiago utxune bat ikusten duzu ere, gaur egun telesaiak duten arrakastarekin, euskaraz, hemen, eginak, hemen sortuak, ez daukagula, ez daudela. Bai, eta hori benetako desastre bada, eta emergentzia bada, eta... Batzutan izan dira, egon dira ekoizpenak, eta azken urteetan atzerak. Atzerak egin da, eta galtzen ari gara orduan irabazitakoa, ez? Eta orduan irabazitakoa asko da, ez? Badago esaldi bat oso lapidarioa ematen duena, baina benetakoa da, eta da zure hizkuntzan fikziorik ez izatea, ikusentzunezko fikziorik ez izatea, kultura propiorik ez izatea da, ez? Gaur egungo kultura, hegemonikoki, lehen azaldu dudan bezala, ikusentzunezkoen bitartez dator. Zuk ez baduzu egiten zeure hizkuntzan ikusentzunezko fikzioa, beste batzuek egingo dizute kanpotik, ez? Kulturari gabe zaude benetan, edo kultura hegemoniko hori gabe, ez? Eta hori oso importantea da. Horregatik erabilitute desastre eta emergentzia hitzak, ez? Benetan uste du dalako hala dela, ez? Askotan fikzioa, telesaiak, marrazki bizidunak, ez dakiz zer, pentsatzen dugu dela entretenimendua, ez? Besterik gabe, pasatiempo bat. Ez gara konturatzen oraino eragiten digun mundua ikusterako orduan, ez? Eta baldintzatzen gaitu erabat. Guk mundua ulertzen dugu, askotan fikzio horren kodeen bitartez. Eta orduan, kode horiek baldin badatoz, estatu batuetatik, edo Euskal Honondik, edo nondik, baina ez hemendik, gure kodeak horiek izango dira, gure mundu ikuskera hori izango da, ez? Beraz, hori da, ikusentzunezko fikzio propiorik ez izatea, kultur propiorik ez izatea da. Gainera gaur egun, datuek eta horrela esaten, edo ahoskoan norbaitekin hitz egiterakoan konturatzen zara fikziozko telesaien kontsuma izugarria dela, ez? Esango nuke jende guztiak duela sarbidea plataforma digital horietako batera, eta hor dagoena kontsumitzen du egunerokoan. Bai, hori bada azken bi hamarkadetako edo fenomeno bat, ez? Nolabait zinema zegoen arte prestigio duen bezala eta telebistan egiten ziren maila bajuagoko produktuak orokorrean, eta 2000-tik aurrera, 2000 eta pikotik aurrera kontrakoa gertatzen hasi zen, ez? Eta zinegile handiak telebista egiten hasi ziren, aktore handiek ere pantaila txikian, zinematik telebistara egin zuten salto eta ez aldrebes, lehen gertatzen zen bezala, ez? Eta hasi zen, bai kontsumitzeko modu desberdinak ere, ez? Hori gertatu da, internetagatik eta bideokonpresioagatik, streaminga eta hori guztia. Jaiotzen ikusi ditugun plataformak, ez? Eta orduan fikzio serializatua edo. Ez dena berria ere, ze literatura ere egiten zen garai batean, eta beti existitu izan dira telesaiak, telenovelak, ez dakiz zer, ez? Eta liburuzaiak ere, hola. Liburuzaiak, bai. Fikzioa, hola, tantaka edo kapituloka kontsumitza, ez da berria berez, ez? Baina, orain teknologia berri batekin heldu zaigu, gure etxetara, gure telefono mobiletara, edo non kontsumitu daitek, eta gainera kalitatea oso handia da, ez? Askoz handiagoa konparatzen badugu. Orain dela 20 urte egiten zen telebistarekin.
Esan izan duzu euskal kultura eta gure hizkuntzak nazio artean ezagutzeko aukera bat ere galtzen ari dela, ez? Horrelako plataforma digital batean, pelikula batzuk sartu dira, bada aukera ikusteko, baina telesai gutxi ez dira ikusten euskaraz, horrelako Netflix edo abarrek ez du ezer ekoiztu euskaraz. Bai, hor badago aukera berri bat ere zabaltzen ari dena, ez? Eta ez dakigu noiz itxiko den, agian berehala itxiko da eta trena galduko dugu, ez? Baina badagolako transnazionalismo bat edo, esan daitekena, ikusentzunezkoetan. Ja dena ez dago zentratuta estatu batuetan, globalizazioa deitzen dugun horren beste aldea ere bada, beste herrialde batzuk aukera daukatela sartzeko, eta nazioartean entzutetsuak izateko aukera, adibidez, herrialde nordikoetan egiten diren telesai horiek mundu osoan izan dute arrakasta, edo ez dakit Korean egiten den popa, hori gauza oso berria da, oso fenomeno garaikidea dela esango nuke, eta erakusten ari zaizkigu posible dela, finlandesa bezalako hizkuntza txiki batekin mundua konkistatzea, eta gaur egun gazteak daude oso ohituak subtituluak jarraitzera, eta ja ez dute bikoizketa behar, eta orduan, tren hori pasatzen ari da, beste herrialde batzuek erakutsi digute posible dela, eta gu harrapatu gaitu erdi hilo. Fikzio eta ikusentzunezkoari dagokionez. Bada horrez, beste ez dakit webserien fenomenoa, baina ez dakit zen hor bai euskaraz bai egiten ari den lan gehiago, baina ez dakit ze punturaino duen zabalpena. Bueno, eske askotan gauzak kuantitatiboki egin behar dute gora, kualitatiboki benetako aldaketa ikusi ahal izateko, ez? Esan edut asko egin behar dela, asko trebatu behar gara, ohitu egin behar gara formatu horietara, eta orduan, ja olako ekosistema bat dugunean, orduan atera daitezke harribitxiak. Genialidadeak ez dira ateratzen, genialidadeak esan edu gauza bat, mundu guztiarentzako erakargarria izan daiteke gauza bat, adibidez. Hori ez da aterako zerotik, batean norbait bere etxean dagoelako eta genioa delako. Horretarako behar duzu, ekosistema bat eraiki, eta baldintza gonak eraiki, horrelako gauzak atera daitezen. Orduan, ezin dugu pentsatu serie bat egin delako orain, serie hori helduko dela ez dakin ora. Asko egin behar da, trebatu, zeure publikoa eligatu, eta gero hortik atera. Orduan, oraindik hor badugu lan asko egiteko, lan guztia dago egiteko. Zinemak ematen du, hartu duela bide bat, urtean badira bat, bi ekoizpen handi, eta gero hori ere izaten ari da edapena, baina telebistarako seriei dagokionez hor hutsune handia dago. Bai, eta hala ere zinemak egin ahal izan badu, garestiago suertatzen dena, zergatik ez telebistan ez, hor dago besterik gabe asmo falta bat, edo estrategia falta bat, ez da ezinezkoa dena, ez da gutxiago ere. Orain zertan zabiltzak atera, irakasle lanetan badakigu, baina idazten baduzu denborarik. Egia esan da, amek ez dut eta gero etorri den gaztelerazko itzulpenaren promozioak, 2 liburu horiek jarraian nik itzulita gainera, energia pilo bat eskatu dit. Nola bizi izan duzu itzulpena egiteak? Beste idazle batzutan ere, beste idazle bati ematen diotelako lan hori, Ja, nik hemendik aurrera hori egin nahiko nuke. Bigarren, nik itzuli nuen ere atertu arte itxaron, eta hori nahiko erraz egin nuen, holan gogoratzen dut behintzat, baina bigarren honekin asko kostatu zait, asko. Gaizki pasatu dut, ez zait gustatu, naiz gustora ibili lan hori egiten. Oso gertu neukalako testua, eta berriro horrekin sartzea egin zait oso nekagarria, eta baita desatxe gina ere nolabait. Orduan, hemendik aurrera ez dudan egin behar. Euskaraz, lehen sortu zenuenean, ere desatze gina aritu zinen edo gustora? Hombre, idazten duzunean denetarik dago, ez? Horre, sentimenduak oso ambivalenteak dira. Batzutan euforiko zaude eta beste batzutan uste duzu ez duela ezer merezi egin duzunak eta deprimitu egiten zara, baina, mendi errusiar horretara ohituta nago. Arira, zerbaitetan zabiltza? Zerbait idazten? Orain pentsatzen. Pentsatzen ari naiz, urrengo proiektuetan, eta
badauzkat bi proiektu, bat da Amaia Lapitze novela sortarekin jarraitzea, hor idatzi nituen bi novela gaztetxoentzat, gero aparkatuta utzi nuen eta 3. bat idatzi nahiko nuke. Eta gero proiektu luzeago baterako, beste novela baterako lehenengo urratsetan nago. Pentsatzen, dokumentatzen, pixkat irakurtzen. Bai, novela batek idazteak, bere denbora behar du, ez? Bai. Gainera nahi dut, gustatzen zait patxada hori eskaintzea novelari, ez? Dena egiten dugu, nik behintzat dena egiten dut azkar, azken momentuan, gaizki, txapuzaren erreinuan bizi naiz, eta behintzat santuari hori, ez? Literaturarena, hemen, nik nahi dudanean, nire ritmoan, nire ogibidea ez da hori ere, jateko ez dut hori behar, beraz, bake hori daukat eta askatasun hori. Gozatu ezazula bide hortan. Katiza, eskerrik asko gurean egon izanagaitik, eskerrik asko. Zuei, mila esker eta nahi duzuen arte. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.